Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Baztango udaleko hondakin teknikari den Mire Meokirekin egonen gara eta berak kontatuko digu pixka bat ze berri dituen, nola hasi duten urtea eta ondotik bigarren atalean Josu Saroberekin egonen gara. Bera Nafar Gobernuko albaiteru bezala kontatuko digu paken erreforma berria nola heldu den, ze aldaketa dituen eta nola ikusten duen, eta azkenik saioari amaiera emateko Erdiz Bizirik plataformako kidea den Mikel Sobrinorekin egonen gara. Saioaren hasieran esan bezala, Miren Meokirekin gaude, badakizue bera Elizondoko Baztango udaleko hondakin teknikaria dugula, eta Miren, azken aldian urte bukaera zen, negua hasi berria eta dagoeneko ja udaberria hurbiltzen ari da, eta ezagit pixka bat hondakin teknikari bezala, hilabete hauetan zertan hilbizareten edo hobeiko esan da ze berri ditugu. Bai, hilabete hauetan urtea kitzen, alde batetik urtea ixten, eta orai urte berri hasten eta urte berriko proposamenak edo martxan, lehenik hausnartzen horiei buruz, pentsatzen eta martxan patzeko intentzioakin. Bai, hori da, zuentzat garrantzitsua izaten da pixka bat datuak, ez? Datuak edo pixka bat balorazio bat egitea urtearena, eta horrek ere bere lana eta bere denbora eramaten du. Eta ezagit, behar bada horrekin hasiko gara orokorki gaintikan, badakigu gero datu ofizialak aurrerago Nafar Gobernuan aterako dituztela, baina ze balorazio egiten aldugu. Nola izan duen 2022 urtea, birziklapen ikuspegitik edo... Bai, hori da, gure helburua da datuak hobetzen segitzea, birziklapen tasak igotzea, geroz eta hondakin gutxiago sortzea, eta hortako maten ditugun pausoak. Orden bai, urte bukaeran egiten dugu, urte hasieran egiten dugu aitzineko urteko balantzea eta datu bilketa, eta orain martxoak bat arteko epia izaten dugu departamentura gure datuak bidaltzeko, eta balidatzeko esperoan gaude. Gure balantzean arabera eta guk lortutako bilketa datuen arabera ikusi dugu hobetzen segitzen dugula. Salto bat eman dugu aurten, eman diren ekintzekin batez ere refuxan tapa etxi dela eta organikoaren bultzatze horrekin bai nabarmentzen dugu bilketa portzentaia igo dugula, bertze urtetan baino salto pixka eta handixegoa egin dugu, eta hori poztekoa da, baina erran bezala esperatu behar dugu datu ofizialak izan arte eta departamentutik datuak balidatu arte. Bai, hemen gaude ez, pixo bat birziklapen puntu batean, ditugu kontenedore pilo bat mota guztietakoak, eta gure gibelkaldean, zure gibelkaldean konkretuki, errefuxia biltzen dutenak, eta jende askorentzat sumatu dute, gaintikan ikusita bintzat aldaketatxo bat, ez? Bai, orai arte errefuxia kontenedoreak izan dire eta handiena zuten kontenedoreak, eta praktikoki erreztasunak ematen genizkien gaizki egin nahi zuten nahi, ez? Azkenean berexi nahi zutenek, bazuten aukera bolsa handi batean dena kontenedore berdera botatzeko. Orai pixka tornak aldatzen nahi dire, ereki ditugu bertze kontenedore nagoak, paper kartoiaren nagoa, ontzien nagoa handiagoak dire, errezteko, horien bereizketa, eta errefuxia nagoa txikiagoa da, benetan horrat joan behar duna arras gutxi delako, eta arras kompaktua izaten delako. Orduen, bai, jende hau hartu izanen da, hau txiki bat bertzeik ez dugula, eta gaur, orain, aldaketakin hasi garela, ikusten ditugu oinik bolsa handiak kontenedore berdeen gainean, hori ez da kontenedoreak beteak daudela, baizik eta jendeak bere bolsa handiekin daienean ikusten du ezin duela sartu. Orduen pixkanaka aldaketa prozesu hortan gaude, eta helburua da errefuxia biltzea bakarrik benetan bildu beharko genukena. Egia esan aski hutsa daude, ez? Dut esan, lana behintzat hemen ikusten da ongi egiten ari dela, ez?
Hoi da, bai, gaur hortzegun goiza dugu, merkatua izan dugu hemen parean, eta orain merkatukoek dena bildu dutela, pixkat revisioa eginez ikusten aldugu organikan kontenedorea erabili dela, eta unitz, eta errefuxian kontenedorea ia ez dutela ukitu. Ez dago beraien hondakinik, kartonak atra dituzte, ontziak atra dituzte, eta organikoa atra dute, baina errefuxa, ez dakit jarri diren zailtasunengatik edo beraiekin egin den lanketagatik ere, eta herritarrekin berdin. Nik banuen bildu egia esan ez, gain merkatua bukatua, bazkal ondoko tenorea, eta uste nuen pilatuko nuela jendea presaka eta konsentzi faltagatik arrasto ontzi, bere lekuan ez diren hondakinak eta kontrakoa, zoriontzekoa, bai beraiek ere, ez azkenean beraiek ere dire eredu, eta beraiek behar bada presaka eta biltzen dute, baina gauzak ongi eginez, ez? Hori da, bai beraiek eta baita herritarrak ere, argi dago, bai, bertze kontenedoreak franko betiak daude eta errefuxa murrizten ari gara. Hoi ikusi dugu ere 2022ko datuetan. Zuk aipatu duzunez, bolso handiarekin etorri, lekurik ez izan sartzeko, eta kanpoan utzi, horri gertatzen zaiona, badaki zer ari den gaizki egiten, ez? Hoi da, hori eginen du lehenbiziko aldien, eginen du bigarrenean, eta gu ere ari gara segimentu bat egiten, ikusten ari gara bolsa horietan zer dago, norena diren, tokeak ematen, eta nik uste dut bizpahiru aldiz bolsa ezin sartuz gelditu den horrek, zer pentsatua izanen dula, eta pixkanak aldatzen joanen garela. Bai, alde hortatik ez, hondakin bilketagatik orokorra, gauza bere bidetik, emaitza urtetik urtera emaitzak hobetzen, eta beste kanpaina bat martxan jarri zenutena pixka bat izan duzen ere, pixka bat jatetxetan daola, sortzen ziren jana soberakin horiek, pixka bat baliatzea ez, aprobetxatzea, biltzea, eta alde hortatik ez dakit nola zabiltzaten, ze balorazio egiten duzun, Miren? Bai, alde batetik egin genuen, jatetxe banatu genizkien taperrak janari soberakinak beren bezeroi eramateko aukera hori eman alizateko, eta bertze alde batetik zenbait establezimentuekin martxan jarri dugu soberan duten janari hori udalari emateko aukera. Udaleko gizarte zerbitzuen bitartez, banatzen diegu gero behar bereziak dituzten familiei. Eta badugu establezimentu bat joan den abuztutik aitzin astero bere janari soberakenoi ematen ari zaiguna, eta bai beraiei esker eta bertze establezimentu baten aportazio puntualei esker lortu dugu 700 kilo janari zaborretatik atratzea. Orduen, hori ere eskertzekoa da, eta badugu intentzioa aurten dinamika horrekin segitzeko eta establezimentu gehiago ere eskaintza hori zabaldu eta horrela sortzen dugun hondakin kopurua nolabait murrizteko. Egia esan ez, jendeek asko aipatzen du ez, jatetxe batera joan, eta askotan goze gutxi edo segidan bete eta jana uzten duela, desente eta lotxa baten diola eramatea ez, baina beharko luke kontrakoa ez, lotxa ematea beste jana uztea eta ez aprobetxatzea ez. Bai, nik uste gauzoek aldatzen nahi diren pixkana, eta konstiente garen orai, horrek ez gaituela lotxatu behar, alrebez, ez? Guk eskatu dugun janari bat da, guk eramaten ez badugu, seguraski zaborretara joanen den jatekoa dela, eta egoera zein den ikusita eta jendea nola dagoen ikusita, lotxa eman beharko liguke bertan uzte hartzen duzun bezala. Orden bai, geroztak gehiago dire, eramatera animatzen direnak, eta dinamika hortan sartzeko predisposizioa agertzen duten establezimentuek baita ere. Bai, aipatu duzu ez, zenbait establezimentuk beraien jana, soberan dutena gizarte zerbitzuen bidez, baliatzen dutela ez, familia desberdinetarako, egia esan, familia asko duten egoera ez da erreza ez. Asko etorkinak dira, etorkinak ez direnak ere momentuko egoera honekin, jateko nahiko lan, gastuak argia ordaindu behar da, ezakit. Bai, egoera zaurgarrian dauden familia uniz daude, eta erosketa egitea geroz eta garestiago da, eta oso asuntxu jatea geroz eta garestiago da, orden eskertzen dira olako dinamikak, bai. Eta pixka udaberriari begira, pixka bat segi ez, eguneroko martxa horrekin ez, baduzue kanpaina bereziren bat, edo oraingoz ez duzu eduz. Bai, baditugu gauzak, joanen gara pixkanaka kontatzen, baditugu proposamenak, oinek aurrekontuak onartzeko daude, ezin ditugu gura zehaztu, gu planteatu ditugu, gure hondakinetatik gure proposamenak eta gure aurrekontuak, eta behin onartzen direnean martxan jarriko ditugu ekimenak. Eta atzen du baino lehen ere, printzipioz ostiral honetarako ez, pixka bat, neguan zehar eta urtean zehar, konposta egiten da, aski ongi,
Eta hori baliatu behar da ere, ez azkenean altxor badugu, eta ezagit, zer duzu antolatua, nola. Bai, urtero egiten dugu konpost banaketa, jende hasia daia eskatzen, hasia dira zenbaitzu baratzei buelta ematen, eta asmoa dugu hortzilere hontan, eguraldiak laguntzen bali madu, beti bezala Loizun elkartuko gara, deialdia zabalduko dugu, eta Loizun elkartuko gara konposta egiten duten familiei eta interesa dutenei joan den urteko konposta banatzeko. Batik bat zer erabilpen ematen du jendeak? Bai, gehien bat etortzen dire edo baratzetako konposta eramateko, azken urtean etorri ziren baita eskoletatik ere, gaur egun eskoletan ere mugitzen nahi dira eta baratzeak jartzen nahi dire, orduen bai partikularrak, bai eskolak baratzetarako, eta gero jendea etortzen da zaku baten bila, poltsatxo baten bila loretako. Eta ja bukatzeko ez dakite, pixka bat baztanen gaude, baztanen badakigu, nun gauden, nun bizi garen, baina pixka bat alderatuz hiriekin, adibidez Iruña baten, ez dakite, hiriko eskor batean, aldatzen da asko konposta, nahi dut esan, pixka bat birziklapena egiteko modua, Nafarroan gaude, baina aldatzen da ez? Bai, claro, aldatzen da, alde batetik sortzen dugun zabor mota, konsumitzeko erak aldatzen dire, eta bertze alde batetik kudeatzeko erak baita ere. Bai, Iruña herrian adibidez, hiriburuan auzo konpostaguneak oso eskasak dire. Egia da, Iruña herriak baduela bere landa eremu ere inguruan, eta hor auzo konposta egiten da, baino bai, batez ere iparraldeko mankomunitateetan da auzo konposta eta konpostak indar gehien duen lekua. Gero bai, badire landa eremuak baita hegoaldean ere, hiri inguruetan ere, eta horietan egiten da, baina ez hemengo proportzioetan. Bai, beste sistema bat, o beste txipa. Hori da, bai, organikoa biltzen dute kontenedoretan, edo... Bai. Oso ongi miren, zuk esan bezala ja albiste berriak ditugulikan, eta ja ofizialki aipatzen ditugulikan, aipatuko ditugu, eta bitartean, zoriondu egiten duzuen lan horregatik. Eskerrik asko. Esker mile zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiteroarekin gaude, eta Josu, ikusten ditugu nekazari eta beltzainak, kezkatuak denitza, baina bai beti ere oten dire pendiente paken diru laguntzen inguruan, eta kasu honetan erreforma urten indarrean sartzen denez, urte batzuetarako, ze aipatzen aldugu paken erreformaren inguruan, zertan geratuko da gauza? Gainetik erranta, nekazarien lan modu ez dio aldatzen bat ere. Zen gutxi gora bera, hemengoa betetzen dute eta ez dio aldatzen bat ere. Laguntzak diruen aldetikan ere, ez dira aldatzen. Kalkulatu ditugu batzuen gutxi gora diruen aldetikan, eta ez da apenas kanbio hori, batzutan inkluso pixke gehiago kobratu, baina, batez ere aldaketa aldu da, poliki nahi dela modernizatu edo teknifikatu edo gauzak, eta lehenbiziko urtean apunte batzuk ginentuztela ganaderoak paperean erteko bezala, eta poliki nahi duzte pakengatik eta bertze gauz batzuengatik digitalizatu edo hasi jendea ordenadoren sartzen gauzak. Gauz horiek aixe erten dire, baina hemengo sektorean gauz horiek kostatzen dute pixke gehiago. Bai, digitalizatu esaten duzu, horretarako, nekazari edo abeltzainak beharko du gutxienez esaten dena ordenagailu bat, o tablet bat, edo interneteko konexioa, edo ez dakit, hortarako ere laguntzak emanen diren, ikastaro bereziak, edo zuek zaudete hortarako, azkenean badakigu ez, lehen sektoren dauena, la minima, bulegora joan, eta hau eta hura, eta... Azkenean nola inen den, erraindatzut arrankatzekin gauzak zeren ez dakigu eta ez dakinork eta ikusiko da gauzak nola poliki jendea beharko du bilatu edo handik edo hemendik ez dakigu arrankatzea eta arrankatzen duen bitartean, martxa hartzen duen bitartean ikusiko ditu gauzak nola egiten dira. Digitalizatu esaten delikan, modu informatikoan ez dakit, ze beharko luke eraman, ze sartu pixka bat? Azkenean helburua, ez dago pakekin bakarrik, baina helburua da dato guztiak ordenadoren egotea eta CX plataforma batean edo inkluso pakez eskatzea
presentzialki bankotan, baizik eta nekazari kuadrako datuak sartzea ordenadoren eta datu horiek pastu administrazionea eta horien araberean pagatzea. Zen gaur egun, por ejemplo, badakigu zenbat behituen bakoitzak, noiz erditzen dira, noiz mugitzen dire, eta ez zituzen inkluso eskatu behar, ja badakigu berai baino bekasi nola mugitu dituzten. Orduan, poliki, pauso horiek emain dire, pentsatzen dut, badakigu azkenean gauz badala teoria, la praktika, gauzak egun batetik bertzera dira egiten alko, eta poliki inbarko dire, eta denok adaptatu arko, bakoitza bere aldetik, administrazio bere aldetik, eta nekazari baino egun batetik bertzera ez dugu ez da egin. Bai, teknologia berrien kasuan ere ez nabarmen da, ez? Goen dela urte batzuk, ez genuke imaginatuko ere, gaur egunean, gaur egungo gizartea, zer nolako garrantzia duten teknologia berriek, eta urtara poliki jendea jarria da. Behar bada, ez dira inbestek kezkatuko digitalizazioaren gai honek, baizik eta azkenean diru laguntze gaiak, ez? Hasieran behitzen dena lehenbiziko gauza da, diru aldetikan paken aldaketa honekin nola geratuko da, eta Europa mailatik ze ikuspegi dute, zer nahi dute gehiago bilatu, zer da nabarmen aldaketan? Enfokatzen dute haunez inguru giroaren aldera, eta adibidez, behien laguntza direkta xuxena direna behietara edo ardietara eta ez dira pena saldatzen, eta en cambio lurretara horiek hor aldatze dute pixket. Lehenoko deretsuak mantentzen dire, eta indire errekalkulatu diruen. Leheno ematen zen laguntza bat, eta gero laguntza horreri gehitzen zitzaion eguneko 50, pago behitzen zitzaiola, hemengo inguru giroa mantentzegatik. Orain pago berde hori deitzen zaioeko eskema, pixke zehaztatzen da pixko gehiago, eta eskatzen da kobratzeko edo pastoreo bat ibiltzea xuxenean bere finketan edo bertzenaz moztea. Orduan, mugatzen dire mozketak, por ejemplo, 300 metro baino gutiago balin badute altueran finkak, 3 aldiz baino gehiago ezin da moztu, handi goiti 2 aldiz baino gehiago ezin dela moztu. Edo baita ere, belaiak ongi mantentzeko exigitzen da 120 egun hazienda horregotea. Aurten utziko da, excepzion bezala 90 egun, baina berez exigituko da hazienda horregotea. Orain arte, deklaratzen ziren finka garbi, baina ez orain pixket exigentzia pixka xuxenago dire. Eta azkenean, apunte batzuk inberko dire, errateko nola ibiltzen diren belai horiek. Apunte gertzen duguna momentuz ez dire zailak izanen. Baina, apunte dire eta jendea erraten duzula apunte inber dela, pixket izitzen da. Bai, eta kontrol hori belagaiak noiz erabili zenbatetan, zenbat egun, esatea edo adieraztea isa da, eta gero zegit, kontrola norren ardura izanen da, edo paperen geratzen dena hor geratzen da. Ez, lo pasa eske kontrola edo zein tokatzen zaizkio, gero baitugu sateliteak ere argazki gatatzen txuzte elegantegia, eta horren horiek handi kontrolatzen alda errez. Gure zen honetan, badugu, bastanen eta hori, baitugu hauniz terreno komunala dela, komunal hori deklaratzen da, baina igual azkenean ez da inbertzea ibiltzen deklaratzen den bezala. Gauz horiek orain arte balio zuten, pastorea tercero, baina hemendik aintzin deklaratzen duena behar du bere azindarekin ibili. Eta behar du justifikatu hori. Orduan, hor hemen badugu igual arazo pixko gehiago, batez ere finka horiek deklaratzen direnak, eta behar nola justifikatzen den erabilpen xuxen horrek. Bai, eta jendeak esaten du, paken aldaketa, urten indarrean sartzen dena, eta noiz arte? Noiz arte, principios 27 arte, baina dituzte predizionek konvergentzia ditzen 29 arte. Momentuz, segitu beharko dituzte 7-8 urte, igual, principios predizionek dire 6-7 urteko, baina azkenean, hauniz aldatu ez duenez, gutxi gora bera pensatzen du segituko dela berdintxu. Lo que pasa es que beti enfokatzen da gehiago inguru giroaren aldera. Ez da enfokatzen produktora, Europari erteko ezala ez zaio interesatzen kiloa zenbat atetzen den, haragi kiloa edo esne litro edo, eta prekupatzen diona da ingurumena eta gauz guzti horiek. Bai, ez dakit batzuk betikoa ez esaten dena paken laguntzetan, jendea benetan hortaz bizi dena, produktu bateko izten duena, salmenta bat egiten duena, eta beste batzuk berriz, ez dire gehiagi hortaz bizi, baina lur saia asko dituzte, eta azkenean diruz, ez da diferentzia hondirik ez. Pakek baitu atala honetz. Orduan paken, batzu, eski erraza, bada puska bat dela arrazen dako. Bertze puska dela zona montaina da olako zonen dako. Bertze puska dela produktuen dako, edo behi pintoen dako, edo haragiko, edo ardien dako. Bertze puska da
ingurumena zaintzeko. Orduan, badirerteko zala kajon haunitz, edo sobre diferenteak gauz bakotxen dako. Orduan jendea pentsatu lapak, pues eske lapak ez da erraixa, enfokatuta dago hauniz gauzetara, sektorea ez da batera erraixa, eta prueba da, inbertze aldaketak egitea, ez delako sektore erraixa. Aniztasun hauniz bada, ez da gauza bera Andaluzia edo hau, edo Alemania, edo Italia, dirua hor dago, pues bada, jende aprotxatzena gehiago, dogutio, baina hortezuna, baitu atala hauniz, baitu kajon hauniz, eta batzuk dire, pues, zaintzeko gauz bat, eta bertzea zaintzeko bertzea. Esnea produzitzeagatik mateute laguntza bat behi pintuari. Baina aparte lurrarena da berdin, balin baituzu behi pintuak, nola baituzun behorrak. Orduan dire diferenteak. Bai, alderatuz pakaen laguntza gondala egit, dozena bat urte, 15 urte, asko aldatu edo ez da gehi aldatu ez dara. Aldatzen zen, pak hasi zelaik, hasi zen batez ere pagos direktos, pues, horren bertze behi bakotxiko, horren bertze erdiko eta hola. Eta orduan gara egiten bazen esne kuota. Aldaketa handiena izan duzen, pues, 2000 urten inguruen, 2003 edo izan duzelikan, kendu ziren behien derechoak eta ardien derechoak, eta kuota ere bai, eta pastu zelikan laguntza gehienak lurretara. Eta gero aparte mantendu ziren laguntza direkta batzuk, pues, produktora. Hor izan duzen aldaketa handiena, pues, motibo batzuengatikan ezin duzuzuk egotena subentzionatzen behi bat. Gainera, honiz kasotan, igual behiekin galtzen zuten 100 euro, baina nola ematen zitzaien, 300 euro subentzionea, pues dena konten. Irabazen zuen 200 euro, pues bueno, igual zen behia ona txarra ernaltzea, pues tira. Orduan, bueno, aldatu zen eta enfokatu da honiz, kanpotara, inguru girora, eta gauz guztietara, zen azkenean, pues, pensatzen da, pues, bueno, badu aldeak eta berak kontra, pues, gero bakotxak izan behar du, pues, enfokatu behar du, zein den produktu rentablena beretako, batzutan behiak edo ardi, pues, hortara enfokatu, baino laguntzak ematea ala estrukturari, ez produktuari. Garbi geratu da Josu, ikusiko dugu mendikan aurrera ere gauza nola joaten diren, eta pixkat abeltzainak, nekazariak joan daitezela pixu mentalizatzen, digitalizazio horretan, sartu beharko direla bai, lan egiteko modu horretan, eta eta zuri nola ez, eskerrak eman, azalpen hauek emategatik, eta beste bat arte ba? Bai, zuei bai, bale, gerte. Azken atal honetan, Mikel Sobrinorekin gaude, badakizue bera, Erdiz Bizirik plataformako kidea dugula, eta Mikel, azken aldian urte ondarrean ondu ginen, gaiaren inguruan solasean, dagoeneko ja martxoa aintzinera baduie, eta ez dakit, ze berri ditugu, edo ze albiste, ze aipatzen aldugu? Afera aitzine daiela iduridu, udalak jaso du ganden hastian, ganden hilabetian ja Magnan aldetik, Nafar Gobernu aldetik ja industria sekziotik informe bat, eta iduridu, gauzak aitzinetzen ari direla, eta etor daitekela proiektua berez onartzea Nafar Gobernutik. Joan den astean ere PSOEk eskatu zen berriz ere Nafarroko garrantzizko proiektu bat bezala hori onartzea, mugimenduak badaude. Eta bertzaletik, hori dena ikusita, gu ere igara lanean fuerte, Iruñan egingo den manifai beire, hitzaldi pila bat aigara maten Euskal Herri osoan, gehien bat Nafarroan, baina Euskal Herrira ere aigara ateratzen, gaia ezagutarazteko, iduritzen zaigulakoz, hemen planteatzen dena astokeri bat dela. Eta holako toki beresi historiaduna zaindu beharrekoa, arrobi batekin suntsitzea astokeri bat iduritzen zaikulako, ez? Gehien bat beti sartzen dute lanpostuak, baina erran behar dugu 80 famili baztandarrek erabiltzen dutela Erdiz beren aziendekin, eta hor ere, lanpostu batzun defentsa badagola, eta gauz guzi horiekin, gu beti bezala lanean nahi gara. Bai, zuek talde polito osatzen duzue, baina beti ere holako administrazioko lanetarako behar da abokatuak adibidez behar dire, ez dakite zuen abokatuak
baditu zuen, kontaktuan zaudeten, ze pausu eman, ze pausu ez? Bai, gu, bueno, orai tokatuko zaigu gehiagotan biltzeaz, ganden astean bildu ginen. Normalean egiten dugu Arankoa bulegoa dugu abokatuena, eta orduan hor teknikoak ere hurbiltzen zaizkigu. Aman komunean nola dautzen gauzak aztertzeko. Alde batetik, pentsatuz proiektua aurkezten denean eta horien alegazioak prestatzeko, proiektua ikusi gabe ezin dugu erabat sakondu, baina ja prestatzen, proiektua aurkezten den egunean benetazko alegazioak prestatzeko, eta orduan lantalde majo bat gara, eta hor erne gaude, fetxa batzuk baditugulako alegazioak sartzeko, eta ahalik eta informe potoloenak prestatzeko hau gelditu ahal izateko, ez? Bai. Eta aste honetan bertan, okerrez baldin banago, parlamentuan ere aurreikusia da, ez? Ezagite agerraldi bat, edo gaia, edo... Bai, lan bilera deitzen zaiona, baitugu 20 minuto aurkezteko gure proiektua edo gure galderak, eta gero talde parlamentari bakoitzak 10 minuto ditu guri erantzuteko, eta gero bukaeran berriz ere gu badugu hitzartzeko aukera. Horrat, intentzio garbiakin gazi, gelditzen albadugu hau gelditzeko. Eta orai arte parlamentuan proiektuaren alde bozkatu duten alderdiei galdera zuzenak egiteko, zer ikusten duten, zer duten honen atzetik, lanpostuekin bakarrik ezin dela hau justifikatu, eta berez toki babestu bat da, sententzi judizial bat dago ze kontan ezin direla olako gauzak egin, eta orduan ez dugu ulertzen zertaz segitzen duten aitzinet, ez? Orduan galdera horiek egingo dizkiegu, eta saiatuko gara berek erantzuten digutena gero zabaltzen, jendeak jakin dezan. Bai, baztaren ere Elizondo nintzen manifestazio oso jendetsu bat, iazko urtean, eta zuk aipatu bezala ez, apirilerako Iruñan ez, beste pauso bat, Nafarroko hiriburuan, ez dakite data konkretoia baduzuen? Bai, 22an izango dela bai, oraindik baimenekin taola 22 arte ez dugu baimena jasoko, hilabete bat baino lehenago ezin digute baimena eman. Orduan pentsatzen dugu atxaldeko 8etan izango dela, baina hori ere ez dago ziurtatua, Antoniutitik atera eta Sarasate paseo lekura iteko intentzioa dugu, baina hori oraindik ez dago konfirmatua. Guk orai aigara horri begira lanean, aigara herriz-herri hitzaldiak ematen eta jende animatzen hortara joateko. Baztanen indarra handia egin nahi dugu baztandik alik eta jende gehiena joateko, autobusak antolatzeko aukera aztertzen ari gara, kotxe gutiago eta gutiago kutsatzeko, eta horren berri izango duzu ez. Intentzioa da, manifestazio txukun bat ateratzea eta argi uztea debeku eta gauza guztien aitzinetik herriaren hitzak haunitz balio dula, eta saiatuko gara hori ongi adierazten Iruñean eta gelditzen dugun. Bai, azkenean, baztandarrak eredu bazarete ez, gauza askotan, eta azkenean baztanen saiatzen ari direna egiten, Nafarroan edo Euskal Herrian edo zein baztertan saiatzen ahalko dire, eta azkenean jende guztiak ez, herritar guztiek badute beraien hitza ez, eta beraien ikuspegia adierazteko modu bada manifestazioan presentzia izatea ez. Bai, manifestazioko leloak hartzen duen bezala landa eremuaren defentsan ez, ez gara gu bakarrik erasotuak gaudenak ez. Euskal Herri osoan bertze proiektu zenbait badire, eta normalean beti mendi aldera landa eremua da kaltetua hiriko ongizate eta horren izenean gu gara kaltetuak, ez? Orduan mendialde eta landa eremu guztia elkartu eta hiritarren laguntzanekin ere badakigulako hiritarra honitzek ulertzen dutela gure eskaera, argi eta garbi uzten dugun hau erokeri bat dela eta hau gelditu beharra dagoela. Oso ongi, Mikel, gauzak garbi geratu dire, eta hurrengo hitze orduan ordurako egiten dugu, pixo bat manifestazioa baino aste bat 10 egun lehenagotik, elkarrekin berriz ere bilduko gara, eta azken berriak edo gauza guztiak konkretatuko ditugu. Mil esker, ala izan da. Mil esker zuri eta beste bat arte. Bai, mil esker.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.